ezetz asmatu. Ilargia bezain borobia, elurra bezain zuria, bazkalosteko esnekia. Zer da? Bigarrena. Maindire zuria, arizkoa ez, dena estaltzen du, eta ura ez. Zer da? Hirugarrena. Zizarea bezain txikia, kendu ohi du bizia. Zer da? Eta laugarrena. 24 gana jarreba. Batzuk egunez besteak gauez. 24 gana jarreba, jarraian naita ez. Ia asmatzen dituzuen, animo! Euren izbiluz, hartzai blues, kontakatiluz, argi biliadi, andate con luz, auskalo, gainean etzan, lau eme biluzi.